Udaberriarekin batera euskarazko egunkari berri bat loratu da eskualdean, Bidasoako hitza. Hemendik aurrera, bilatu, Hondarribia, Irun, Hendaia eta Pausun gertatzen den guztiaren berri geure hizkuntzan jasoko dugu egunero. Euskaraz, Bidasoa milaka eta milaka biztanle dituen eskualdea da. Geografikoki duen kokapenagatik, edota Euskal Herriko hiri handienetariko bat bertan izateagatik, eskualde garrantzitsua da gainera. Dena dela, milaka eta milaka herritar horietako gehienen hizkuntza nagusia, ez da Bidaso ibaiaren bi aldeak uztartzen dituena. Ez da euskara, gaztelera edota frantsesa baizik. ¡Qué bueno el Romarich acercándose a la frontal del área! Antzeko zerbait gertatu zen hedabideekin ere, gazteleraz edota frantsesez entzun, ikusi eta irakurri behar izan ditugu urte askoan hedabideak. Baina ibairik handienak sortzen diren modu berean, 80. hamarkadaren bukaeran euskarazko tokiko aldizkarien mugimendu abiatu zenetik, eta 80. hamarkadan euskaldunon egunkaria sortu zenetik, euskarazko prentsa urrats eraginkorrak egiten hasi zen. Baita Bidasoan ere, ezina antzi, inondik inora ere, Bidasoa Mediak, Antxeta Irratiak eta Irun Irutenek egindako lana. Orain, ibai horretan aurrera egiteko beharra sumatu da. Euskarari bide ematea emari handiago izan dezan. Eskualdeko euskarazko egunkaria izango da hori. Eguneroko gure hitza. Azken urteotan euskarazko komunikazioaren sektorean, euskarazko hedabideen sektorean, aurrera pauso nabarmenak izan dire. Eta horren lekuko ditugu Berria Bera, Antxeta Irratia eta bidasoamedia.info ekarri digitala. Euskarazko prentsak eskualdean, Bidasoan, utxune bat zuenez, tokiko euskarazko egunkari baten beharra aldarrikatu genuen duela gutxi. Eta horren arira eta elkarlanean Bidasoako hitza sortu genuen. Eta horren ondorioz, bertako herritarrok euskarazko tokiko prentsa idatzia izango dugu hemendik aurrera. Aurreko plataforma, errealitate gordingo zipat, kantak ere izpioan bezala, hauze duzu pozerakailua. Bidasoako euskalgintzak eta eragilek egitasmoa zehaztu eta egunero kalean izatea erabaki izanetik, elkarlanari ekin zioten aspaldi. Eta lantaldeare dagoeneko buru belarriari da Irun eta Hendaiako erredakzioetan lanean. 2003 urteko otsailaren 20an euskarazko prentsak inoiz jasan duen eraso handiena iritsi zen, euskaldunon egunkariaren itxiera. Kolpe gogorra izan zen benetan, baina gutxienez balio izan zuen 13 urte eta gero milaka lagun eguneroko albisteak euskaraz irakurtzearen garrantziaz jabetzeko. Laster batean, urte bereko ekainean, guztien aleginari esker berria sortu zen. Euskarazko egunkari berria eta herri informazioa euskaraz emateko asmoa ardatz harturik ekin zion bideari bertako hedabideak enpresak ere. Hau, 8. proiektua da guretzat, 8. hitza, eta, egia esan, 2003an egunkaria itxi eta lehenengo hitzak sortu zirenetik, arrapaladan desente sortu genituen, gero egonkortze lan bat izan dugu, eta orain ja 8. gaude. Batetik, Gipuzkoan kokatzen den arren, iparraldean ere kokatuko den proiektua da, horre daukan garrantzia bereziarekin. Bestetik, krisi hotzak eta asko entzuten diren garaiotan olako proiektu bat loratzea importantea dela iruditzen zaigu, eta hirugarrenik, eta eskualdearen izaera korretara eraman baldin magaitu ere, egia da proiektu berritzaile bat izan daitekela, izango dela, izango duen formatoagatik eta izango duen edaduragatik eta interneti begira kokatuta dagoelako, eta iruditzen zaigu horrelako proiektuak ere loratzen hasiko direla garaiotan, ez? Azken urte hauetan Bidasoako eskualdean tokiko euskarazko informazioan urratsen garrantzitsuak eman dira. 7 urte direla Antxeta Irratia sortu zen, 3 urte direla Bidasoa Media atari digitala, eta egia da deundaka herritar direla euskaraz egunero informatzen direnak, baina milaka dira oraindik gaztelera edo frantsesera jotzen dutenak, eta hori da gure erronka. Haiek ere gure ganatzea eta euskaraz informatzea egunero
egunkari berria astelehenetik ostiralera kaleratuko da, eta 3 euskarri izango ditu, batetik edizio jarraitua, 3 bebikoitza bidasoamedia.info webgunean. Bestetik, eguneroko albisteak bilduko dituen egunkaria, PDF zein flash euskarrietan astelehenetik ostiralera. Azkenik, asteburuero paperiko edizio argitaratuko da, mardulagoa. Oroar 16 orrialde izango ditu, eta hitzak aurreikusitako laguntza jaso ezkero 32 orrialdekoa egitea da asmoa. Guztira, 5 langile ariko dira lanean, kudeatzailea eta komertziala, zuzendaria, 2 kazetari eta teknikaria. Proiektua sustraitzeko eta bidean aurrera egiteko ezinbestekoa izango da harpidedunen babesa. Harpidedunak baitira, eurak berak egunkari berriaren oinarri sendoena. Baina ezinbestekoa da erakunde publikoen laguntza ere, batez ere eskualdeko udalena. Erronka historikoaren aurrean dago Behe Bidasoa. Lehen aldiz izango baitu eskualdean bertako informazioa, bertako hizkuntzan jorratzen duen egunkaria. Euskaltzalea, durala eta orekatua, baterakoia, parte hartzailea, independentea, konprometitua eta profesionala. Hainbat elkarte eta lagunen lana sorburu garrantzitsua izan da Behe Bidasoan euskarazko komunikabideak sendotuz joan daitezen. Ibai handituz joan da, eta orain, azkenik, itsasoratzera goaz. Hemen da Behe Bidasoako hitza.